Igual bitan zatituko nuke. Alde batetikan dago karrerak berak ematen dizun testu ingurua, hau da, lekuko hartzeak eta horre harremanetan jartzen gera eragile pila batekin, baina gero dago lanketa edo elkarlana eragileekin. Nik uste suposatzen duela, edo niri behintzat suposatuit, eskualdea ezagutzea, lehenengo aldia da postu honetan nagoena, eta eskualdea ezagutzeko lagundu izan dit, zenbat jende dagoen eta zenbat jende dagoen gauzak egiteko gogoitsu, igual Irun gehiago ezagutzen nuen, baina Hondarribi orain arte apenas ezagutzen nuen, eta hor ikustea zenbat jende gogoitsu eta lanerako prest eta ideiak dituena eta egitasmoak eta jo maigu gingo dugu hau eta guk hau eta hori guztia zoragarria. Eta niri zer eragiten didan horrek, ni naiz pixka bat, eta ez ni, azkenean ni naiz aurpegia, baina euskaltegian egiten duguna da hori guztia jaso eta forma ematen saiatu. Gu gara azkenean engranaje horretan ez, saiatzen garenak pieza guztiei forma ematen, saiatzen garenak udalarekin harreman on bat edukitzen, saiatzen garenak bersletza eta diruak eta abar lotzen. Baina nik uste dut gure lana dela hori, eskualdea ezagutu, eskualdeari ahotsa eman eta aukera eman gauzak egiteko, eski jendea desiatzen egoten da. Eta korrika bada hitzak zoragarri bat horretarako. Euskararen alde, ekintzak euskaraz egiteko, kulturatikan egiteko, eta gainontzekoak izan behar du erramienta bat, ez? Udalak eta laguntzek izan behar dute erramienta bat, kaleak izan behar du erramienta bat, espazio publikoak izan behar du erramienta bat. Erramienta bat bide emateko, eragile guzti horiek egin nahi dutena egin ahal izateko. Nik uste dut etengabeari garela sare hori ehuntzen, baina uste dut egunerokoak eta korrika, euskaraldia, bestelako ekimenetatik kosta egiten zaigula mantentzea eta kosta egiten zaigula sortzen dugun horretan benetan sinistea eta aurrera egitea eta horre alde batetik bada baliabide falta oso modu evidentea, baina bestalde badago baita ere uste dut gugandik ere kosta egiten zaigula aurrera jarraitzea ez, eta aurten ere Irungo korrika egunean eragile guztiak dira irundarrak eta aurten gauza bera egin dugu Hondarribian hondarribiarrak jarri ditugu erdigunean eta parte hartzaile guztiak dira hondarribiarrak. Nik uste dut herriek badutela potentziala eta badutela izugarrizko jendea dago, baina ez badiegu ematen ahotsa eta espazioa ez dago modurik eta gero saretze hori nahiz eta modu naturalean eman gero egunerokoak eta harrapatuta gauzka eta galdu. Nik uste dut nolabait ere galdu egiten dugula. Baina egia da aktibatzeko erresa dela. Behin sortua, gero berraktibatzea erresagoa da beti ere. Korrika da gauza bat erraietatik sartzen dena, jendea emozionatzen da, kantuarekin jendea emozionatzen da, lekukoarekin, bada zerbait oso barrenekoa eta ez dakit zergatik, zoragarria da, bada herri baten taupada, herri baten bulkada eta euskararen alde, baina askoz gehiago da, herri oso bat martxan zoragarria da. Baina hori oso erraietakoa da, oso kuriosoa da.